Erdiak gaur emango zaio hasiera binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako bosgarren jardunaldiari. Gaur hasiko da Zaiako Mimetiz pilotalekuan eta astelenean Santamas egunez Arrasateko Uharkapen amaituko da. Gogora ezagun lehenik eta behin nola dagoen sailkapena, 3 punturekin dira urrenez urren Laso Albisu eta Elordi Zabaleta, 2 punturekin dira Altuna Ezkurdia, Larrazabal Mari Ezkurrena, Zabala Martija, Jaka Iztueta eta Artola Imaz, eta oraindik punturik bildu gabe Peio Etxeberria eta Rezusta. Ia esan sailkapena estu da, bikote bat soilik da amilduta une honetan, Etxeberriak eta Rezustak osatzen dutena, eta esan bezala, jardunaldia gaur Zaiako Mimetiz pilotalekuan hasiko da, irabazten duenak 3. puntua eskuratuko luke, Zabala eta Martija, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, eta hemen Larrazabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito. Jon Mari Ezkurrena joko bolada ikusgarrian da, aurrekoan ere erakustaldia eman zuen Bilboko Deportibo pilotalekuan, ez bakarrik Ezkurdiari pilota ezker horman sartzen eta atzean jotzea zezezik inteligente jokatzen, baizik eta gero aurrera joaten zenean egindako ñakoak, egindako ormabikoak, zuloak alde guztietan bilatu zituen, zuloak bilatzea batere erraza ezten bikote baten aurka, eta erakusi zuen jokoan dagoela. Larrazabal ere pixkanaka gora egiten ari da, esango nuke orain apur bat falta zaiola, bere punturik onena hartzea, eta Zabalak eta Martijak berriz, aurrekoan galdu egin zuten, Artola eta Imazen aurka, ez genuen partida hori ikusterik izan, baina atzean Martijak sufrituko du Mari Ezkurrenaren aurka, eta Zabalak lan handia egin beharko du, eta ez dakit emango ote dion partida osoan zehar horri eusteko. Bihar Donostiako Atano 3. pilotalekuan, Altuna eta Ezkurdia, Artola eta Imazen aurka ze partida hau, Altuna eta Ezkurdia, bolada txar batean sartuak, aurrekoan galdu, aurrekoan Bartzelonan ere, azken 2 partidak ezin irabazi, zibili dira, lehen biak irabazi ostean, eta Artola eta Imaz berriz, nahiko, egonkor oraindik ere, hor burrukan baita biltza, egia da, sufritu zutela Jaka eta Iztuetaren aurka Tolosan, baina hemen Altuna eta Ezkurdia ikusten ditut favorito, iruditzen zait berriro ere garaipenaren xendara itzultzeko ahala badutela, Ezkurdia eta Imazen artean atzean ez dela alde handirik izango, eta ikusiko du Anderrek zenbateraino gurutzatzen dion pilota Ezkurdiari, aurrekoan Mari Ezkurrenak erakutsi zuen bezala hor baitago, Josebari mine egiteko gako bakarrenetako bat, eta Joki noski desaktibatzea, horregatik Iñaki ere atzean jokatzen saiatuko da, eta ea zer ikusten dugun. Igandean, Lekeition, Elordi eta Zabaleta, Laso eta Albisuren aurka, hemen Elordi eta Zabaleta ikusten ditut favorito, Zabaletak aurrekoan partida ona egin zuen, baina Elordik erakustaldia eman zuen, eta horregatik atzean indarrak berdinduta egongo badira ere, Elordi joko puntu oso honean ikusten dut, harrapatu ahala bukatzen, pilotari abiadura handia sartzen, eta, Unai Laso ere, beraz partida bikaina izango da igandekoa, ikusteko gogo handiak ditu dana, Santo Tomas egunez, eta ea zer gertatzen den. Eta azkenik astelenean, Arrasateko Uharkape pilotalekuan, Jakak eta Iztuetak, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, hemen Peiok eta Rezustak bai edo bai irabazi beharra daukate, ez dute kale egiterik, horratzean geratuak dira jada, baina lehen puntu batek sekulako morala emango lieke, horretarako eguna proposa izan daiteke, favorito irtengo baitira, eta atzean Rezusta eta Iztuetaren artean leia polita izango da, behar bada Iztueta apur bat gehiago nagusitu daiteke, baina aurrean Peio Jakari aurre egiteko doaiak eta errekursoak baditu, eta ea zer gertatzen den partida honetan ere. Beraz hause, asteburu honetako menua, gogora ezagun gaur, Zabalak eta Martijak, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, Zaiako Mimetiz pilotalekuan jokatuko duten norgehiagokaren analisia ingo dugula.